Arratsaldeon lagunak. Gaur labaien ariketa eginen dugu. Hortarako behar dituzue bi pañulu. Bat eskuineko eskuarekin eginen dugu mugimendu bat, eta gero bestearekin, ezkerreko eskuarekin beste mugimendu bat. Oso ariketa erresa da. Pentsatu behar dugu, balea hau joaten dela ibiltzen koruz, eta gero jaisten dela. Eta berriro koruz, eta gero jaisten da. Eta nik botatzen dizuet danean, nire pañuloak zuek hartu eta ariketa egin. Ea bidaltiko zuen bideo bat gustura ikusiko nuke. Ea, hasiko gara.